Kaixo ikasleok, gogoratu debatze lehenengo mailan gaudela, 3. unitatean. Nolako itxura, halako erabakia. Horreko bideotzoan, geometriako oinarrizko kontzeptua landu genituen, kasu honetan, landuko dana izango dire angeluak. Eta eragin zuzen aukiko dau, lehenengo adierazlean. Lehenengo adierazlean zer da eskatuko dana? Angelu arteko erlazioak identifikatzea, hau da zeintzu diren arpinez aukakoak, zeintzu diren betegarriak, osagarriak, datu hauen arabera, angelu barriak kalkulatzea, eta angeluak neurriaren arabera zelkatzea. Hau da, esatea zeintzu diren, zorrotzak, amutzak, zuzenak, lauak, eta bar. Ikusiko dozu moduan, lehenengo adierazlean, orain azalduko danak, eragin nabarmena aukiko dago. Guazen azaltzera. Angelu bat zer da? Jatorri bereko bi zuzenerdik mugatzen duten planoko zatia da. Guazen hemen irudian hobeto ikustera eta hobeto ulertzera. Hemen bi alde eukiko ditugu, bi zuzenardi, eta bi zuzenardik mugatzen duten planoko zatitxo hau izango da angelua. Aurreko bideotzuan komentatu genuen, puntuak letra larriz adierazten direla, maiuskulaz. Eta zuenak segmentuak eta zuenardiak letra zeaz, minuskulaz. Kasu honetan angeluak letra grekoak erabiliz izendatzen dire. Eta grekoak hemen dituzue, batzuk behintzat, gehien bat erabiltzen direla, konen laurak izango litzatekez. Alfabeta, gamma eta delta. Oso garrantzitsua. Angeluak beti, ondorengo ikurrarekin, graduagaz, adierazten dira. Beti izango da, 60 gradu. 30 gradu. Argi? Vale. Zelan zelkatzen ditugu angeluak. Bi modutara. Bat, angeluaren zelkapena neurriaren arabera, angelu horrek neurri bat ikuko dugu, eta horren arabera zelkatzen da. Horren arabera izen bat hartzen du. Eta bestea da, bi angelu agertzen direnean. Eta beraien erlazioaren arabera izendatuko da. Kasu honetan adibidez, bi angelu, hemen ikusten duzu. Angelu auzokiak izango dire, baldin eta erpin bat komuna badute, hemen ikusten duen moduan angelunek erpin hau ikiko du, eta beste honek beste hau. Eta baita aldea. Bi baldintza bete behar dire angelu auzokiak izateko. Bat, erpina komuna izatea, eta bestea alde bat komuna izatea. Bi angelu hauek, erpin bat komuna dute, eta alde bat ere. Hemen beberdin. Erpin berbera dute bi angeluek, eta alde bat. Hortaz, hone biak auzokiak izango ziren. Zer da gertatzen dana hemen? Biak, bi angeluen batura, 80 moten dauela. Horretik, hauek osagarriak izango dire baita. Izango dira auzokideak eta osagarriak. Honen biek batura, ez du 80 moten. Hortaz, ezin dira osagarriak izan. Kontra betegarriak ze izango da? Batura 180 danean. Hemen adibidez. Eta fijatzen bagara, hau ere angelu auzokide izango da. Erpin berbera eta alde bat komuna dutelako. Bukatzeko erpin izaukako angeluak. Hemen oso argi ikusten da. Erpin bat komuna dute eta aurkakoa dire. Zezen da aurkakoak izatea? Bata osatzen duten zuzenardiak, bestea osatzen duten zuzenardian luzapena dela. Hau da, hemen. Zuzenardi bat dugu, eta bestearen aldea da zuzenardi horrek luzapena. Eta bestean bardin. Aipatzeko, eta oso garrantzitsua da ondo jakitea, bi angelu hauek berdinak direla. Bata 60koa da, bestea 60koa izango da. Beste zelkapenean, angeluak izen bat hartuko dute beraien neurriaren arabera. Esate baterako, neurria bada 80koa, angelu zuzen dituko diogu. 180koa bada, laua. 0koa dala, nulua. 0 eta 80 bitartean, zorrotza. 80 eta 180 bitartean, kamutza. Eta kontuz, hau berezia da. 180tik bera, ganbila. Eta gero 180tik gora, aurra. Bi hauek. Normalean, zaku bardinen sartzen dira. Ganbila edo aurra. Kontuz. Izan daiteke zorrotza eta ganbila. Edo kamutza eta ganbila. Kontuz horregaz.